erabakitzeko eskubideen defentsa zentzurik logikarik ez duelako erabakiko ez bada. Horregatik gaur gurean erabakitzera goaz. Horregatik gaur Lasartorian ere erabakiko dugu. Burua galdu deuna diote batzuk, erotuta gaudela beste batzuk. Horrelako dinamika bat ezin dela gure herrian aurrera eraman diote askok eta askok. Herria ez dagoela prest. Hauxe da gure erantzuna. Hori esan eta pentsatzen dutenek, ez dutela benetan ondo ezautzen gure herria. Eta horregatik, ez dutela herrian sinisten. Izan ere, nunbait, konfidantza merezi duen herri bat bada. Hori gure herria da. Nunbait, aldaketak posible direla erakutsi duen herri bat bada. Hori Lasartoria da.